Gureaken gure pertsonen segurtasuna eta osasuna garrantzitsua da. Gure lehentasuna dira. Think safe, lanean seguru. Langunetarako sarbidetan hasten da gure konpromesua. Think safe, lanean seguru. Gureaken pertsona guztiak ondo identifikatuta doaz. Bizitak momenturo gureakeko pertsona batek laguntzen ditu. Eta arriskuak ekiditeko beharrezko informazioa jasotzen dute. Think safe, lanean seguru. Langiru seguru, osasuntsu eta jasangarria sustatzen dugu. Honakoa da gure helburua: pertsona guztiek kontzientziatzea, arriskuak modu eraginkorrean kudeatzea eta arriskuak murriztuko dituzten neurriak hartzea. Think safe, lanean seguru. Horretarako sensibilizazio kanpainak jarri ditugu martxan, segurtasunak denen parte hartzea eskatzen duelako. Zure segurtasuna gatik eta guztiona gatik. Think safe, lanean seguru.